Kaixo, Porru. Kaixo, lagunok! Zertan ari zara? Hementxe, nire estudioan, uda honetako abesti berriak prestatzen! Gainera, laster entzungo dituzue! Abai? Noski, ez dakizu edo zer? Ez, kontatu. Beno! Adi, aitatxo eta matxo, aiton eta mona, tomate eta patatak, apirilaren 11an Tolosako Laidor zinean ikusiko gara! Nola? Ziur zaude? Baietz! Ez ni bakarrik! Kiliklon familia osoa! Xurdin, Zirril, Porro, Tofasol, Aizeder, Kortzea, Filomena, Tatxin, Tatxan, Txorotxaranga, Berrodiko laguntxoak! Ara, mordoska bat bazarete, Mordoska? Ba ez dakizu hoberena! Euskal Herriko, munduko, unibertsoko txarangarik hoberena! Zein da bat txaranga hori? Beno! Prest zaudete? Incansables txaranga! Kontzertuko musika zuzenean joko dute! Eta guzti hau ikusteko aukera izango dugu? Bai! Beraz, badakizue, Leidorren itxarongo dizuet! Ni lanean jarraitzera noa! Eta zuek, segi azkar sarrerak erostea! Beno, Porru, antxe ikusiko gara orduan. Eta gogoratu, indartxu eta osasuntxu egoteko barazki asko jan behar dituzuela! Tomatea, azenarioa, letxua eta nola ez, porru patata!